tan artizarran keinu kaseruan zurelen lobak agartu zaituenean zerrote da zure gogoan isuria izan zara bizitzaren ibarronetan zaran gure azala eta asmo berrien dara iaban nigan bada zuretzat eginea iluna denerako aterbendera zuizan gozara iotzean den suaren zako muerre txina zateginea iluna denerako aterbelea zuizan gozara iotzean den suaren zako muerre txina. Diu, què diu esta tia? Que hi ha enciams? Què enciams? Què és això? Tiene hambre. Sí, no? Thank you.
pam, pam. Per què porta la boina vermella? Zara bizitzaren ibarronetan